genien elkarrekin, mange udaletxea iruro gazi ditzela. Nik usteot partartzaile guztiendako dala interesgarria, ez da batetik hemen arrobi bat ikusten dalako egon badagoela, Euspot gaur egun Euspot irabaztia bada, zeo zer, ez da duen, nik usteot oso interesgarria da. Egia da askotan erreferentziak ez daudela hemen, ez dela euskaraz pentsatzen. Uste gauen horrelako lehiaketa batek izan zitekeela aukera bidea egiteko Euskal Herrian eta hortik tiraka lortu dugu 8 urtetan, 8 lanetik 98 lanera pasatzea. Horrelako publizitatea garrantzitsua da, ez guretzat be bai, baina bai unibertsitatearentzat eta bai markentzat ere, marka askok euskaraz pentsatzen dute. Eta hor, esparru zabala dago. Iratirekin beste elkarlan batzuk dekodaz, eta nik egin diot postprodukzioa eta lehen lan horretatik beste batzuk joan direz ateratzen eta biok dekogu grin hori sortzeko grin hori eta euskara sortzeko grin hori.